Mari, Elisa. Vengo al de Chenastea. Haupa, anem a Daria ganaiz? Bai, lehen gugunean ditu nuen. Bai, Elisan nago, behitu, eske nago egiten ikerketa bat, Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlaria naiz, eta behar ditut Kurutziagako gurutzaren inguruko erejien dokumentu batzu. Baina ez daukazu ez ebes? Zeo zer geratu beharko da. Eta bestela, noren gana jodezake. Bale. Bale, eta oin joan da norbait egongo da? Bale, bale, bale. Bale, eskerrik asko, eh? Ba, Elisan egon naiz, eskena bile egiten tesi bat, Kurutzean gertatutako erejien inguruan, baina ba, paisak esan dit ez dela ez ez geratzen. Eta esan dit lapurketak egon direla, gero bombardeak eta egon zela, eta dokumentu ofizia guztiak galdu egin direla, baina nik uste dut apurtxo bat alara dela. Eta esan dit, ba, ona etortzeko, eta zure familia beti da nik egon dala hemen. Eta zukagian kontatu ali da zura zeo zer, ala... Ez da akit. Zeo zer jakin barko duzu ez, zure familia kontatutakoa. Bai, bai. Guzu infusio bat? Bai, bai, bale. Baina ez da purtsa bat erraroa, ez? Dana gadu dala eta... Eta ez dakit, uste dut apaisak, ba, purtsa bat ba... Ez zuela nirekin hitz egin nahi. Zer nik deitu nuenean, hasieran, ba, esan zidan... Ba, bueno, ona etortzeko eta bera kontatuko zidala, baina gero esan dio danean zerta zen... Ba... ba, joan egin da. Ez dakit. Harria da herria, harria da erantzuna eta erantzuna bere herria. Harria da herria eta erantzuna bere herria. Harria da herria eta erantzuna bere herria.